Konta idazu, haizeak esaten duena, aitona kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Seseman jauna etxera dator. Badator Seseman jauna! Badator Seseman jauna! Hau poza, aitatxo iritsi da. Kaixo, Sebastian. Ongi etorri, Seseman jauna. Itxura ona duzu. Dena ondo? Bai, ondo dabildena, eskerrik asko, jauna. Hemen naiz Rottenmeier andereñoa. Ongi etorri etxera, bidaia ona izan duzu? Bai, Clara goian dago. Bai, zu ikusteko irrikaz dago. Behin da berriz galdetu du ze ordu den. Etxean da, suitzar neska, ezagutu nahi dut. Clara andereñoarekin dago. Barkatu, Seseman jauna. Barkaidazu etxera iritsi orduko arazoak aipatu beharra, baina suitzar neska horri buruz da. Itxekin beharra dut zurekin. Ez baino lehen, alaba ikusi nahi dut Rottenmeier andereñoa. Sebastian, igoidazu maleta txikiena arren. Bai, Seseman jauna. Hemen txenauzu, Clara! Aitatxo, etorri zara! Ez zaitut 3 hilabetean ikusi, utzi dazu ondo begiratzen. Ahaztu egin zaitia ze itxura duzu. Aitatxo, oso pozik nago etorri zarelako. Oso polita zaude, ziur zaude nire alaba zarela? Aitatxo, nire lagunik honen aurkeztu nahi dizut orain. Aha, zu zara beraz, suitzar neska. Bai, Heidi du izena. Heidi, nire aita. Kaixo Heidi, ekatzu bostekoa. Zer modu zaude, ondo moldatzen zara Klararekin? Herrietan egiten diozue batak besteari gero bakeak egin da berriro haserretzeko? Eninuke harrituko egia esan, egun osoa elkarrekin egonda. Jolasten, ikasten... Oker nago, Heidi? Oker zaude, aitatxo. Gu ez gara inoiz haserretzen. Ez da, Heidi? Aha. Eta zuk zer diozu, Heidi? Clara oso txintxada nirekin. Bikain, izugarri posten horrek. Horren lagun onak izateagatik, opari bana ekarri dizuet. Heidi, zatoz ona. Tori. Mil esker, aitatxo. Tori, Heidi. Nire txatere bai? Jakina onartuko didazu, ezta? Eskerrik asko, Seseman jauna. Panpina bat. Oso polita da. Bai polita. Ez, Seseman jauna. Ez dut uste
uste eskuartean dugun arazoa zuk uste bezain simplea denik. Egunero bizi beharra dago ulertzeko. Oso egoera larrian gaude, eta ez dakit nola konpondu. Huts egin dugu neska horrekin. Ez dakit niri ez zaitorren gaizki iruditzen. Clara gainera oso pozik dago Heidirekin. Jakingo bazen uze gauza ikaragarriak egiten dituen. Behin animalia izugarriak ekarri zituen gela honetara. Animaliak esan duzu? Bai, jauna! Sotora eramanuen zigortzeko eta igotzean, xaguz beteta etorri zen. Katu mordoa ere ekarri zuen kaletik eta Clara andereñoaren txoria ere askatu egin zuen. Batzuetan desagertu egiten da ezer esan gabe, eta ez du oraindik alfabetoa ikasi. Oh, ezin du neska hori ulertu, esaten duena, egiten duena, nire ulermenetik kanpo dago. Neure artean pentsatu izan du Seseman jauna, Adelaida ez ote dagoen burutik jota. Burutik jota esan duzu. Bai, jauna. Batzuetan oso gauza harrigarriak esaten ditu. Adibidez, izeiak abesten ari dira edo elurtxok be egiten du. Beldurrak airean bizi naiz egia esan. Seseman jauna, neska hori hemen geratzen bada, eragin txarra izango du Clararengan. Arriskutsua da. Rottenmeier andereñoaren hitzek kezka sortu dute Seseman jaunarengan, eta Clararekin hitz egitea erabaki du. Orain soinekoa aldatuko diogu. Horrelaxe. Ikusten? Bere hasi zarete panpinekin jolasten, Entzun, Heidi, barkatu jolasa eteteagatik. Ekarriko didazu, zera... Ur pixka bat mesedez. Ur freskoa? Bai, zenbat eta freskoago, hobe. Bai, jauna! Clara, lastana, zurekin hitz egin nahi dut. Galdera batzuk egingo dizkizut, argi eta garbi erantzun. Rottenmeier andereñoak Heidiri buruz hitz egin dit. Eta esan dizkidan kontuak ez dakit. Baina zer diozu, Heidi burutik jota dagoela? Gezurra da, hori gezurra da. Rottenmeier andereñoak gezurra esan dizu. Ez dago burutik jota, ez dut ulertzen nolatan esan dizun hori. Alfabetoa ere ezin duela ikasi esan dit, egia da hori? Bai, baina mendietan duelako gogoa beti horregatik ahazten zaio ikasten ari dela ere. Ze mendi? Aitatxo, Heidi kalpetara itzuli nahi du. Hauntzak jetzi nahi ditu, mendiek iluna barrean hartzen duten kolorea ikusi eta txakurrarekin jolastu. Ez dakit ze pentsatu. Ez dut bera joatea nahi, neure ondoan nahi nuke beti. Xaguak eta katuak ekarri zituenean ez zuen gaiztakeriaz egin. Heidik asko maite ditu animaliak, mendian bizitzera dago ohitua, hauntzekin eta txakurrarekin lagunako menditu animalia guztiak. Horregatik da. Clara, asko maite duzu, ez da? Bai, jakina asko maite dut. Heidi etxera etorri denetik, mundu asko zer ederragoa eta interesgarriagoa da, enaiz sekula aspertzen. Aitatxo favorez, utzi ozu Heidiri nirekin geratzen. Saiatuko naiz, Claratxo, alere... Guztien iritzia entzun nahi dut, hobeto ezagutu nahi dut. Sebastian, esaiozu mesedez Heidiri etortzeko. Bai, jauna. Zoaz bizkor, sukaldean dagoela uste dut, ekartzazu. Bai, Seseman jauna, berehala.
Zer? Galtzerdia erori zaizu. Egia, nirea da. Sartuko didazu poltsikoan, mesedez? Hortxe. Eskerrik asko, oso txintxoa zara. Andrea, bada iturririk hemen inguruan ur freskoa nahi dut. Zatoz nirekin. Bertara noa ni ere. Zatoz nirekin. Bai. Zikina dago alkandora. Jainko maitea. Emaidazu xaboia, favorez. Bihar ere etorri beharko dut. Berrik eta gutxiago eta lan gehiago, zain gaudeta. Andrea, baina non dago iturria? Orain ezin dizut lagundu. Bikale beherago. Nora zoaz, kontu zibili. Ai, ai. Ni hemendik noa, zutinete zoa sortike aurkitzen duzun. Gizon hau beti aginduak ematen. Jainko maitea, non ote dabil neska bihurri hori. Bere erruzetxe oso hankaz gora, eta gaur hain zuzen Seseman jauna, zu itzulizaren egunean. Etxeko ura etzegoen behar bezain freskoa. Horregatik atera da Heidi lasterka iturri bila, Seseman jaunari ahalik eta ur fresko eta garbiena ekartzeko. Iturri bat! Eskerrak! Otzutza dago! Neskatxa, emango didazu ur pixka bat? Bai, jauna. Tori. Mil esker. Ze? Freskoa dago? Bai, freskoa. Agur, jauna. Agur. Neskatxa, norentzat aura? Seseman jaunarentzat. Seseman jaunarentzat? Hain urrutira etorri zara uraren bila? Ez dute edateko urik Seseman jaunaren etxean? Ez horrelakorik ez. Ur freskoa naizuela esan dit, horregatik etorri naizona, iturrira. Ondo egin duzu. Emaizkiozu goraintziak nire partetik eta hon egin diezaiola ur freskoak. Agur. Agur, txiki! Eta esan nion, badakizu ze pentsatzen dudan, kontu zibili behar zenukela. Zuzara ama, zurea da beraz erantzukizun osoa. Horrelako neska da, iez egingo zuen beti bezala ziur nago horretaz. Neska horri kalean ibiltzea gustatzen zaio basati hutsa da. Ez dago bezalako pertsona ondo ezien artean bizitzeko jaio.
Horregatik diot arriskutsua dela neska hori hemen geratzea. Seseman jauna? Bazter guztiak miatu ditugu, baina ez dugu inon aurkitu. Non sartu ote da? Nik neuk joan beharko dut bila eta oraintxe bertan. Etxe honetara etorri zenetik hankaz gora da bile hemen guztia. Sebastian, prestatu zalgurdia! Bai, Anteriño. Heidi, kalera joan zara uraren bila? Bai, berandu nator ezta? Seseman jaunak esan du freskoa nahi zuela, hemen iturririk aurkitzen eta asko ibili behar izan dut, horregatik berandutu zait. Barkatu. Ulertzen dut, Heidi. Eskerrik asko, txiki, eskerrik asko. Freskoa dago? Gustatzen, aitatxo? Oso ona dago, sekula ez dut alako ur freskorik edan. Iturritik ura hartzen ari nintzela, iez zuri-zuriko gizon bat urbildu zait eta esan dit emateko goraintziak jaunari eta honegin diezaiola ur freskoa. Norrote zen, nolakoa zen gizona? Ba, urrezko katea zeraman eta makila bat zaldiburuarekin, oso gizona txegina zen. Sentakila izango zen. Bai, seguru. Aitatxo, harrituta geldituko zen ba medikua, urbila joateko Heidi horren beste ibili dela ikusita? Bai, harrita zur geldituko zen. Zeba, zer egiten diozu ebarre? Ez da ezer. Seseman jauna oso atsegina da. Joko eta kantu asko dakizki, eta neska oso gustura daude bere ondoan. Kezkatuta dago ordea Heidigatik. Rottenmeier andereñoaren eskarenganako jarrera, etzaio bat ere egokia iruditzen. Horregatik, joan baino lehen, Rottenmeier andereñoarekin serio hitz egiteko erabakia hartu du. Deitu egin didazu? Mesedez, eseri. Heidiri buruz hitz egin nahi dizut. Hemen geldituko dela erabaki dut etxean. Ikusi dudanez, neska guztiz normala da. Bestalde, Clara oso zoriontsu da berarekin, beste inorekin baino zoriontsuago gainera. Seseman jauna! Rottenmeier andereñoa, eskertzen dizkizut zure alegina eta interesa, eta ikusi dut Heidi etxean egoteak zure eginkizunak eta kezkak areagotzen dituela, horregatik amari deitu diot, zure zama arinduko duela espero dut. Zer, Seseman Andrea etorriko dela? Bai, andereño. Bueno, ezagutzen duzu nire ama, sekula nekatzen ez den emakumea da, eta erraza da harekin bizitzea. Bai. Etzaizu ondo iruditzen, ala baduzu eragozpenik? Ez da pentsatu ere, oso pozik egongo naiz berarekin, Seseman Andrea oso atsegina da. Ederki, horrek izugarri lasaitzen hau, orain kezkarik gabe joan naiteke. Eskerrik asko, Rottenmeier andereñoa. Egunon, Seseman jauna. Egunon, Heidi. Tira, ez jarri aurpegi hori. 15 egun egon gara elkarrekin, ez da? 15 egun? 10 egun besterik ez. 2 hilabete barru itzuliko naiz, eta orduan luzaroago geratuko naiz. Agintzen dizut. Gezurra, zergatik agintzen duzu?
Ez duzu inoiz betetzen etxean luzaroago gelditzeko ematen duzun hitza. Beti agintzen didazu eta beti sartzen didazu ziria. Barkaidazu, aitatxo. Enizun horrela hitz egin behar joateko unean. Barkaidazuzuk. Clara, pozik egoteko berriz zoragarri bat emango dizut. Amona etorriko da? Benetan? Bai, Clara, hala da. Amona astebete barru etorriko da. Ze iruditzen zaizu? Poz ematen dizu, lastana? Mil esker, aitatxo! Horixe irribarre goxoa. Tira, emaidazu joateko baimena. Joan zaitezke, aitatxo. Agur, aitatxo, laster itzuli! Agur, aitatxo, agur, zezeman jauna! Agur, aitatxo, laster itzuli! Aitatxo, agur! Aizu, Clara, nor da zure aitak aipatu duen amona hori? Nire amona da. Ikusiko duzu, zoragarria da, benetan Heidi. Zezeman jauna bezain maitagarria da amona? Bai horixe, gustatuko zaizu amona, ez dut dudarik egiten. Benetan? Bai, jakina, amonak ere maiteko zaitu. Ez duzu ala uste, Sebastian? Bai, andereño, Zezeman Andrea oso emakume atsegina da, eta oso eskuzabala zerbitzariekin. Ikusteko irrikaz nago, lehenago etortzea nahi nuke. Heidi, ikasteko ordua da, berehala etorriko da Usher jauna. Oraintxe noa! Nolakoa ote da Clararen amona? Clarak esan bezain ona eta maitagarria ote da? Heidi Clararen amona ezagutzeko irrikaz dago. Ez du ordea urrutiko amona ahaztu.クララのおばあ様が来るというので、ゼーゼマン家は朝からお迎えの準備で大変です。ハイジもロッテンマイヤーさんにご挨拶の仕方を口うるさく直され、一生懸命練習するのでした。ハイジはクララのおばあ様がペーターのおばあさんのように優しい人だといいなと思うのでした。しかし日頃になくイライラしているロッテンマイヤーさんを見ると、ハイジは不安になってくるのでした。次回はおばあ様、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.